Arratsaldeon, Miren Ilarramendi naiz, eta Mondragon Unibertsitatetik nator, aurkezpentxo bat egitea, datorrena 2015era begira. Nire kasuan, nire jarduna esan didate, sistema txertatu, sistema ziberfiziko eta internet industrial 4.0, hainbeste entzuten den gai horri buruzia zertxo baita aurreratzerik dudan. Orduan, nire asmoa, hasiera batean sistema txertatuetatik abiatu, sistema ziberfizikoetaraino iritsi, eta ondoren bukatzeko guzti honek fabrikazio munduan, fabrikazio aurreratu munduan, zer ekarpen egin dezaken halako adibidetxe batzuk edo halako gauza batzuk ikuste ditugun optimizazio posibleak nundikan etor daitezken azaltzarekin bukatuko dut. Beraz, sistema txertatuekin hasteko, hasteko hori nahi dut lehenengoko paradatxoa edo hasiera bat eman oinarriari edo sistema txertatuekin. Hastean nahiko nuke hitzaldi hau, badakit ez dela datorrena, hau aspalditik daukagun teknologia bada, sistema txertatuak. Adibide asko gaur eguneko gailu gehienetan edo eguneroko bizitzan aurkitu genitzaken sistemak dira, kotxean bai frenoa kontrolatzeko, bai leihatila gora bera ibiltzeko, umeen postailuetan, leku askotan azaltzen zaizkigu sistema txertatu hauek. Industrian ere, urteak hamarkadak dira, CNC-an kontrolak egiteko, sistema txertatu hauekin, topo egiten dugula. Zer dira azken finean sistema txertatu hauek? Esan genezake ordenagailu txiki batzuk, hau da, input edo sarrera batzuekin, sentsore batzuetatik, edo komunikazio sare batetikan, datu batzuk iristen dira, berauen prozesamentu egiten dute eta output bat ematen dute. Zerbaiten kontrola edo monitorizazioa egiteko gaitasuna duten gailu txiki batzuk. Normalean, funtzionalitate konkretu bakar bat edo bentsat dedikatuak diren gailuak izan ohi dira. Egia da, adibidez, telefono mugikor bat ere, sistema txertatu badela. Eta gaur egun egia esan, berezko edo oinarrian zuen funtzionalitate hori, telefono hitz egitearena, ez da bere funtzio nagusia askotan. Beraz, ikusten dugu sistema txertatu hauetan, hasiera batean gauza dedikatu bat egiteko ziren gailu batzuetatik hasi zela guzti hau, baina gaur egun guzti hori evoluzionatzen doa. Eta egia esan, sistema txertatuak askotan ordenagailu txiki bihurtu zaizkigu. Eta guzti honek evoluzio honetan oso garrantzitsua den gauza edo puntu bat izan da, benetan gailu konektagarri batzuk ditugu eskuartean. IDC iturriak diotenez, 2014ko iturriak, honelako 212 bilioi sistema txertatu konektagarri izango ditugu munduan. Ikaragarri da. Konektagarritasun honek zertara eraman gaitu. Hasiarrek komentatu duen Internet of Things, mundu edo paradigma edo eszenario horretan gaude. Gaur egun, gailu pila bat ditugu eta gainera guztiek konektibitatea daukate, elkarrekin hitz egiteko gaitasuna daukate, eta lehen kontrol konkretuak egiten zituzten sistema horiek, elkarrekin hitz egiteko gai dira, eta horrek irikitzen digu batea, beste mota batzutako optimizazioak, beste mota batzutako aurrerapenak egin ahal izatea bideratzen digu. Mundua konektaturik ipiniko dugu. Helburu desberdinekin. Izan daike ozioko gauzak, nik korrika egitea gustatzen bazai, zergaitik ez, gailu jasten dut, datu horiek nire mugikorrean, egiten dudan ariketaren araberako datua ditut, gero ordenagailura nuanean datu horiek jada handitut, eta gainera beste batzuekin konpartitu ditzaket. Berdin industria munduan ere, zergatik ez, hor ditut datu guztiak, mundu berri bat irikitzen dit. Eta, estudioek edo, iturriek diotenez, 2020 garren urterako sistema txertatu, lehen aipatu ditugun sistema txertatu horietatik 32 bilioi, benetan konektaturik egongo dira. Beraz, hor mugi daiteken datu kopurua eta datu horien erabilerak ematen dizkigun, eskaintzen dizkigun aukerak, ikeragarriak dira. Orduan, non aplikatzen dira sistema hauek?
benetan eszenario edo nitxo desberdinak aurkitu genitzake, sistema txertatu, konektatu hauei, benetan datu horien erabilera eginez, helburu desberdinekin nitxo desberdinak irekitzen zaizkigu. Smart Cities, gaur egun oso modan dagoen, proiektu asko entzuten ditugu, Smart Santander, Donostian ez dakit zer, bertan dauden eraikinak, gauza desberdinak, alumbrado exterior edo kanpoko argiteria elkarrekin komunikatzen jarriko ditugu, eventu bat dauenean, ez dakit zertan laguntzeko erabiltzailei, edo, segurtasuna mejoratzeko, edo baita ere energia efizientzia baita ere hobetzeko, ez da? Ikusi genitzake aukera pila bat eta desberdinak eskaintzen dizkigutela teknologi, sistema txertatu, konektatu hauek. Eta sistema txertatu, konektatu hauei egia esan gaur egun beste izen bat ematera ere iritsi gara. Ameriketatik nik uste du datorrela izena, sistema ziberfisikoekin, sistema ziberfisikoez hitz egiten hasi gara. Oinarrian, sistema txertatuak gauza berdinak dira. Baina, jake nitxo edo, atal fisiko desberdina ditugun, leku fisiko hauetan jarriko ditugun sistema txertatuak edo, elektronika dedikatu, edezain dedikatu gaur egun, sistemak izango dira, eta hauek, konektagarritasun hori medio, internetera konektatuko ditugu, eta azken finean, hasierrek, erakutsi dizkigun adibideak, mundu fisikoa, mundu virtualarekin edo internet munduarekin lotzeko gaitasuna emango digu. Eta hori, azken finean, sistema ziberfiziko edo CPS entzuten dugunean, hori besterik, ez da. Askotan hitzekin gelditzen, eta hori zer, sistema errealak, mundu fisikoa, nolabait lotu internet edo mundu virtualarekin. Hauetako bakoitzean, sistema ziberfiziko, sistema txertatu hauek eskaintzen dizkiguten onurak mila izan daitezke, baina, denbora mugatu daukatenez, eta, ala esan jarduna hortara dedikatzeko esan zidatenez baita ere, Smart Factory edo fabrikazio aurreratuan nahi dut, gehiago sakondu, pixkat ikusteko sistema hauek zer lagundu dezaketen, eta, datorren ari begira, nondikan etorri daitezkeen, guk egin genitzaken mejorak, eta, nik uste dut, nondi datozen baita ere, guri, etorriko zaizkigun aukerak, ze uste dut datorrena aukera ona dela, Euskal Herri mailan industria potentea dugunez, industrian benetan gauza guzti hauek martxan jartzeko, eta ikertzaile eta ikerketa zentro eta unibertsitateak benetan hor aporta genezakela iruditzen zaidelako. Egia da gauzak ez direla kasualitate, zergatikan joan gara guain, Industri 4.0, zergatikan hasi zaigu guzti hori hainbeste azaltzen. Bai Europa mailan, bai Euskal Herri mailan, estrategia batzuk markatu dira, RIS3 estrategia adibidez, non lehen ikusi ditugun sistema, nitxo desberdin horietatik 3 aukeratuak izan dira, oso, etorkizunera begira, estrategiko bezala ikusi direlako, edo benetan nitxo egokiak iruditu direlako. Bat energia, bestia fabrikazio aurreratua, eta 2. biozientziak. Hirurako oso interesgarria. Gaur fabrikazio aurreratuan sakonduko dugu. Baina egia da, guzti hauetan, estrategiko bezala definitu dira, baina ez soilik beraiei indarra eman eta listo, baizik eta balio erantsia emateko modua sistema ziberfizikoak beraietan egin dezaketen lana izan da. Orduan, estrategia hau, 3 nitxo hau ditugu, baina beraietan sistema ziberfizikoen aplikazioa ikusten da balio erantzi emango dioten sistema bezala. Beraz, hemen IKT-etako jendeak eta mekanika fabrikazioko jendeak, agian orain arte ohitura gehiegirik ez dugu izan elkarrekin lana egiteko, nik uste aukera politia eta ona daukagula eskuartean. Zer gauza hobetu genezake guzti honetan? Fabrikazio aurreratura, baina hor enfokea jarriz, nik uste dut fabrikazio aurreratuan, eta ez nik, baizik eta estudio desberdinak, maila desberdinetan ikusten da optimizazio hau garatu daitekela. Lehenengoko jarri dudan, edo, enfokea egin dudan maila izango litzake, mailari baxuena. Enpresa batean, fabrika batean, makina desberdina ditugu, makina bat hartuko bagenu. Eta hemen
sistema ziberfisiko batek zer mejora egin dezake? Bueno, maila guztietan optimizazioa izango da helburu, baina makina bakarra hartuko bagenu, foko bezala, hemen zer mejora genezake, sistema ziberfisikoen erabilerarekin, makinak sentsorizatu ditugu, makinetatik datuak jasotzeko aukera dugu, datu hori erabili dezagun, prozesamentu egoki baten bidez, kalitate egokiko produktuak irteteko. Nola, bizioko sistemak erabiliz, edo beste modu batetako sentsorek esaten diguten informazio horretatik, konklusio horietara iritsiz, hau egokia da eta aurrera. Kalitate egokia eta zero defektu. Baitaren ikuste dut beste, eman genezaken balio erantzi importantea dela. Zergatik? Ikusten badugu, sentsorizatutako makina horre, hainbat parametro mugitzen ari direla, eta horren arabera gure sistema espertuak esaten badigu, baliteke erraminta puskatzea, eta beraz pieza hau ez zaigu ondo irtengo, guzti hori aurre ikusi genezake gure sistema espertuan, eta makinak lan egiteko modua aldatu, konfiguratu beste modu batera zertako, benetan erramintaren puskatze hori adibidez ez gertatzeko. Horrekin zer lortzen dugu? Alde batetik kalidade egokiko piezak, eta bestetik gaina txatarra edo residuo, beharrezkoak ez diren residuo horiek ez alperrikan sortzea. Kostuak ebitatuz, hemen honen atzean hainbat eta hainbat benefizio ikusi benitzake. Hau edaz aparte, beste 1000 adibide okurritu daitezke, makina mailan, sistema ziberfiziko hauen aplikazioak ekarri ditzaketen onurak. Denbora mugatu daukatenez, bi adibide hauek. Beste maila batera joango bagina, eta orain gure optimizazioa ez da makina konkretu batean, baizik eta planta bateko optimizazioa. Planta baten, hainbat makina ditugu, hemen helburu desberdinak jarri genitzake. Adibide bezala bat hartu dut. Efizientzia energetikoa, zergatik ez, ez? Kostu bada, enpresan, eta nik bezeroen eskaeran arabera eta jakinik makina bakoitza ze gastu energetiko duen prozesu konkretu bakoitzean, eta energetikarekin daukaten kontratuaren arabera, hor kokteleran datu guzti horiek dauzkat alduz hartu, eta horren arabera, eta gaina parametroak aldatzen baldin bazaizkit ere, modu dinamiko batean nire plantako planifikazioa aldatu nezake helburu hau lortzeko adibidez. Helburu honetaz gain, ez dakit, planifikazioa martxan jarri dut, baina bezero berri baten edo beste eskaera urgente bat iritsi zait. Zergaitik ez, informazio hori ere erabili eta kudeaketa dinamiko bat egin nire plantan. Energiarenare kontutan hartuz, kostuenare, hainbat parametro, ditut kokteleran, makina sentsorizaturik ditut, datu guzti horiek ditut, arditzadan gauza guzti hauek kontutan, eta sistema ziberfiziko hauek eskaintzen didaten gaitasun honekin, horrelako erabaki inteligenteagoak hartu, ez? Eta beste, nik uste eta aipatu beharreko beste gai bada, dela pertsonalizazioa, geroz eta gehiago eskatzen dute, enpresak kompetenteak izan daitezen, bezero bakoitzari eskaini beharreko produktuak, ez dakit, adibidez, batidoak egiten dituen enpresa bat. Bezero bakoitzak agian guztu desberdina ditu. Zergatik ez pertsonalizatutako batidoak egin eta ez danentzako txokolateak konposizio igualarekin. Guzti hori ere dinamikoki gestionatu izateak, nik uste dut puntu egokia dela, eta sistema ziberfizikoen erabilerak, fabrikazio aurreratuen guzti hau posibilitatzen du. Konfigurazioa remotoki etorri daiteke eta hainbeste txokolate, hainbeste kakao bota diozu urrengoko ez dakizen bat batido hori. Eta horren arabera, kliente horrentzako daukat behar dudan produktua. Pertsonalizazioa ere sartu nezake guzti honetan. Ez dut aipatu, baina hori, sistema ziberfiziko haueko informazio guzti hori, bertan lokalki prozesatzeaz gain, aukera daukat konektibidadearekin, internetera lainora igo, eta han ere beste hainbat daturekin, kruzatu eta beste helburu batzuk bete. Azken maila batean, iruditzen zaiten beste gauza interesgarri bada, jada ez gaude planta bakar batean, baizik eta hainbat planta ditut, edo hainbat enpresa desberdinak produktu jakin baten bukaeran parte hartzen dutenak.
han, materia prima ekartzen dutenak, olioa, burdina, bai, gero makina egiten dutena, prozesuan gertatu den informazio guztia, bai, trazabilitatea, produktuaren trazabilitate guzti hori lainoan gordetzea ere, iruditzen zait oso interesgarria izan daitekela. Zertako, produktu oso on bat irtetzen da zait, joan naiteke atzeraka eta ikusi prozesua nola joan den, eta berriz ere berdinen lortu nahi badut, badaki bintza gutxi gara bera nondikan joan behar duten patroiak. Berdin, produktu oso txarra irtetzen bazait, atzeraka joango naiz eta detektatu nezake zer ez duen gertatu behar berriz ere. Gaur egun gauza hauek ez dira egiten, eta iruditzen zait, etorkizunerako ondo egongo liratekela. Mantenketeako ere, guzti hau oso interesgarria den, gai bada. Gaur egun askotan, piezak X denbora eta gero aldatu egiten dira. Edo mantenketa planak 6 hilabetero egiten dira. Zergatik ezin diagnosiak denbora errealean eta benetako beharren araberako mantenketak egin eta gainera planifikatzeko ere beste gaitasun bat izango nuke. Guzti honekin lotuta, hainbat erronka ditugu, big data, datuak hor ditugu, baina optimizazio hauek egiteko benetan teknikak ondo menperatu behar ditugu, zibersegurtasuna, datuak guztiak lainora esaten dugu emango dugula, baina ni pentsatzen dut hainbat eta hainbat industriak nahiko pega jartzen dituztela behaien datuak konpartitzeaz, agian informazio konfidentziala da. Beste reto bat, disiplina anitza, fabrikazio mundua tikekin. Hor ere, alkar ulertu behar badago. Azken, datu bezala. Aukera egokia da, baina batzuk bila da lanean daude. General Electric, urtea daramatza guzti honi jarraipen bat egiten. Jarraipen bat egiten eta hainbat report publikatzen dituzte, oso interesgarriak, eta azaroko datuak, Forbesen agertutako datu bat. Lanean hasi da, inbertitzen hasi zen duela urte batzuk, jada 2014an bilioi bateko irabaziak izan dituzte. Beraz, galdu begi biztan izan berreko aukera dela uste dut, Bukatzeko, esan unibertsitatean hainbat proiektutan guzti lantzen urteak daramatza dugula, jarraitzen dugu, eta oraintxe bertan ere, hor gaude, erantzun baten zai, aipatu ditugun nivel desberdinetako tendentzia guzti horiek landu nahian proiektu batean. Eskerrik asko guztioi, eta galera baldin badukazue,